Lehenik eta behin, ongi etorri, gure toki honetara, leku honetara. Gazteluko plazan gaude, hortik abiatzen da, Irauliren definiziotako bat. Gazteluko plazaren laugarrenean gaude, Iruñaren erdigunean, hiriburuzagian erdigunean. Abiatuko gara familiei kalitatezko jarduerak eta zerbitzuak eskainiz. Hori izango dugu abiatzeko modua. Orduan, lokala txukundu dugu, oso polita da. Bada lekua. Eta eskainiko ditugu jarduerak familiak parte hartzeko honetan. Piskat bereizgarri izango da familiak parte hartuko dutela. Hau ez dugu nahi aurrak usteko leku bezala uler dadin. Baizik eta familiak parte hartu dezaten jarduera horietan. Horrek helburu ditu bi edo hiru gauza bata. Nahi dugulako hiztun komunitatea trinkotzea, milaka horiek aipatu ditugu, milaka euskaldun dago, baina sakabanatua gaude, barraiatua gaude. Eta beti behar dira lekuak, tokiak horiek elkartzeko. Eta nahi du izan, hain zuzen, familientzat, haien hizkuntza ohituetan eragin izango dituen jarduera parte hartzeko lekua. Izan daitezela jarduera onak, atseginak, bizi izan dezatela euskarazko esperientzia hon bat, eta horiek etxera eraman dezatela hori, eta eragiteko familiako etxea giroan, eta eskolako giroan ere bai. Iraulin jarduera asko eskainiko ditugu, oso anitzak, izango ditugu astebarruko ekintza asko modu erregulartasun batean, parte hartzeko aukera izango dutenak, eta baita ere asteburuetan jarduera puntualak, bai? Eta adibidez, momentuz baitugu ja programatuak astebarruko zenbait jarduera. Adibidez, badugu Xabi psikomotrizitate familian egiteko aukera goizetan, 0-3 urteko txikindako eta haien familiendako zuzenduak egongo direnak. Baitugu arratsalez baita ere Discovery Bricksekin batera Lego familian egiteko aukerak, yoga familian egiteko aukera, zirkua baita ere familian egiteko aukera. Eta poliki-poliki joanen gara gero eta ekintza gehiago antolatzen, eta esan dizkizudan hauetan ja badago izen emateko aukera, zabali dago. Eta baita ere behar ditugu familiak ere harpide egitea gurekin, proiektu honi babesa emateko. Eta hori ere badago familia moduan parte hartu nahi baldin baduzue eta babestu nahi bagaituzue, badugu harpidetzak ere egiteko aukera zabalik. Izena emateko badugu helbide elektroniko bat, irauli.loratualail@abildua.gmail.com, eta bestela badugu irauli.eus web orrian informazio guztia, izena emateko loturak eta bertan aurkituko duzue behar duzuen informazio guztia. Gu baitugu bi galdera erantzun nahiko genituzkenak, eta da, nola indar berritzen den hizkuntza minorizatu bat familian, eta nola indar berritzen den hizkuntza minorizatu bat hirian. Eta horren, guk eskaintzen duguna leku hau, proiektu hau, nahiko genuke laguntza hori ikertzen.